Aupa, atzalde ondan hoi. Hemen Loiolako Basilika horrein juntaugea, ba, Libertate Nafarroan aurkezpen egiteko, autoeskunde guetako. Eta jarraixen 10 puntu aipako jut, ba, gure idearitzun barrun dago esenak. Lehena da, Libertate o askatasuna. Eta, bueno, Tokio aukera dugu pizkeda aipatzeko hori, porque nahizta zainaxo, Gipuzko patroiedan, jekendi jakin beharko luke, ba, zainaxon haite, Kastellan uzala eta etorri zala Gipuzkure Kastellago inbazizun mantentzea. Gero, zaina iso nama, ondarrun jaso da askoin bizite egu zentzen, eta bean ez da euskaldun egin zen, ba, Kastillai entzizion lana, ez? Ba, adibes, Naparrugo askatasune berreskuratzeko, ba, San Francisco Javieren anaisek burruke nahi zinin, zaina isok burruke egin zun Kastillago menpekotasunek Gipuzkurekiko mantentzeko. Eta gero, bueno, gero bilbide espirituala religiosun ez geha zartuko, baina jekin, jendik jakin daizela bintzet, zaina iso etzala olako pertsona garbise gaur egunien bintzet Gipuzko patroa egitzeko. Biharna, ongizaten alde apostu egeu. Orduan, bai konbenizio da kontzertu dana, irutzegu fraude bat dela. Gu ez da guze konbenizio da ze kontzertu adostu berrik inoina. Gu gure gizartia, libre eta aski da, gu antolatzeu nahi duen bezala gure ongizatien. Gero, lurraldetasunan ingurun, nahi dugu zati Euskal Herrize termino etniko-linguistiko kulturala, ala ez Euskal Herrize Euskaldunek ea kolektibo zaholat mundu osun zehar bizi geana, baina gure Nafarrun ikuspuntu da juridiko-politiko. Gu nahi dugu, pasaporte Nafar bat Euskaldunek horren barrun, egongo ginegena, baina gure termino da juridiko-politiko. Ez guza Euskaldunek sentitzala izen, ez da izen, Euskaraz balda ego ez. Gu nahi dugu Nafarro bat estatu bezala, estatu politiko-juridiko bezala. Horretien lotu berdeu, ez gala reserva indigena bat, ose, komplejo hori kenduen berdeu. Euskaldun ez geha reserva indigena bat, geha garai baten estatu oso modernu izen zen baten partaidea, eta estatu horre izena zen Nafarroa, ez Euskal Herrixa. Gero nahi dugu zibilizazion aldeko apostu ditugu gure benetako historizien ezagutza ditugu, ez? Ikurrin egun da hogei urte aldi mauzke. Eta Euskaldunek, balima Europa herri zaharrena, guz zerren ingurun biltze ginen ba, oindala egun da hogei urte dien atzea, ba, Nafarroan bueltan. Eta hori jakin egin berdu, aldarrik egon berdu. Gero beste puntuat, amnistia. Amnistia ez du ematen, amnistia ematu estatu libre bate, ematen jo bere herritarrai. Oseak, momentu honetan baitutu dauzen preso, eta etxetik kanpo dauzen errefusiau danak, inberde betxea etorri bere estatu juzgatzeko, eta errefusiau da preso hauek ez die ez frantzesak eta ez espainolak. Die euskaldunek eta politiokin Nafarrak. Horren, Nafar epaite isek juzga berdituga, beha isen ekintzen ingurun. Amnistia emango zeu guk, ez beste, atzerretarak amnistia ezin dizu eman gure herritarrei. Orduan, estatua rebindikatzeu, baina estatu bat termino juridiko politikotan. Ez dugu estatu bat rebindikatzen termino etnikotan. Irutzegu termino juridiko politikotan oinartu behar dela. Gero, erabakitzeu eskubidin ingurun, esan behar duguna da, ez daugula ze baimeni eskaurik gure erabakitzeko eskubidin ingurun, erabakitzeu eskubidik geuri da, geuritu bat zagu, takitio. Gero, behatziaren bezala, Nafar estatu biltzar bat bezala aldarrikatzeu, nun norbanako danak ideologi danankin, danon hartin zehozeko muruk iguna ez dela ezer baztertuko horre, gure, supuestamente, ideologi zabal baten barrun engolitzekena, nun Nafarrak behaxe eragikuluko behaxe etorkizuna. Gutsu eralak partio tradizionalak oso markeutu ekartze behelako behaxen ideologize eta izeteko erie. Eta bukaeran ezati krisi, jende asko arduroteon krisi honekin, ez baldin mogu soberanatiatik eta independentzien lortzen, ez gehala krisitia ateago, porque geu erabaki erdo gure balebideen aurrin nola eta herrialdeu. Eta momentuz hoxe eta amar.ea ipaditeu, eta gero geure webporri izena libertate.eu badore geuze geixo, bai euskera, zer deraz, eta partio txikisea eta ontsa zigea, zabaltzi nahi deu, eta aldu nahi genaiga. Ezkerri asko.